Kaixo. Kaixo, Tolosarrok. Hemen zaudetenok eta falta direnak. Inauteri berri on denoi. Azkeneko herria nahi duena, bi urteak nahiko bereziak izan dira. 2021 nahi duena, ezin izan genituen gure batzarra eta festak ospatu. Iaz presaka eta korrika egin genuen guztia. Eta ez zen gaizki atera. Urte bete pasada jada. Eta hemen gaude gure festak normaltasun oso ospateko asmoarekin. Aiba. Ze pasatzea. Patxi, segi. Patxi, lasai, segi. A ver, ja hor... A ver, iso pixkat. A ver, baina... Guk hemen... Ezin dugu jarraitu? Barkatu, iso pixkat. A ver, mesedez. Guk aldar... A ver. Ze pasatzea? Baina... Zertzalitate? Aldarrikapen batzuk dazkagu, guapita ekara, entzun. Ze pasatzea? Zeintzate zuek? Baina... Bida. Zertzalitate? Iso pixka bat. Hospital publiko bat nahi deu, ja, seitun, etxeak inbaino, hospital publiko bat, zuze alkatez, Vale. Bueno, que lo sepáis, seitun, jaino, ja, beste gauza bat, beste aldarrikapen bat daugaguna, zumardi txikia ez da, txikia izaten jarraitzea nahi deu, hoi jarraitu behar deu. Beste gauza bat, pensionista guztintzat, 1.070 euros. A ver, Itxon. Hombre. Gauza bat, ze pentsatzezu, hemen adar batzukin etorrita nahizun guztia emango izaula? Ez. Chicos! Alde mendik. Al ataque! Guazen gora! Al ataque! Guazen gora! Barrura denak, barrura! Sartu barrura denak, mesedez! Bunkerra, etorri, gorde! Badatoztela! A ver, bai. Bai. A ver, tokia hemen utzi. Hombre, ze pasatzea hemen. Tokia behar deuta. A ver, todos los que estén de negro, campoa, Ze, Sustatu intzate pikat, ez da? Beldurtu intzate? Ba, lasai, Zuek lasai. Atu arnasa. Atu anasa. Nerekin mesedez. Atu anasa.
ez dakizu ez dezu ulertzutzen, ala? Atu banasa eta utzi txupitua. Bueno, aldarrikapenak lortu ditugu, ia gehientzunak, firmatuta dauzkago, bai? Bai, lasai. Nahizun guztia firmatuko dugu, baino... Guain bai, ez da? Eta hor udaletxean dauzkazuen otarraiak eta hoi ze? Hoi alda amaiketakoa, hemen itxezuen amaiketakoa. Gu txoixoa jaten, herria txoixoa jaten, daok otarraia jaten. Ze kristo da gordea. Bueno, entzun, guapita ekar, etorrenea pixkat. Utziko dizugu pixkat. Zuek egiten dezuen eguneroko gauzak, bueno, hemen, ostegunen gizenen zeitezu guain momentu enten. Berez, txupinazoa bota beharra dakagu. Ez da? Inauteri nasiera txupinazoa... Etorri honea pixkat eta esplikatu jazu zertaz di joan hau, a ber. Oik zer dia, los de la E Street Band? Bai. Zuek, vosot, ¿me entendéis? ¿Podéis tocar algo de Ozuna? Ez? Urte etortzen di hauek? Bai, betikoak. Eta hauek? Hauek bai... Manifara? Manifara ez. Baina zeitezu hemen, a ber, esplikatu jazu pixkat. Oantxe bertan txupinazoa bota beharra dakau, inauteriri hasiera emateko. Uste maiguzu behintzat. Nik usteet, usteko modua mintzat, bai ez? Zuek sesatezue, bainoz? Bai? Bai, hombre dana, bai, ez esan behar da. Ni besterik gabe, Antxon aurkeztuko nuke. Osondo. Zesan diazu Antxon izango ala, guaingo alkatea. Alkatea ez, gaurko kabialeiko itxuna, baina zuk alkatea esate mazu, alkatea jarriko dugu, Nik esatet, Antxon gaurko bea dala alkatea, eta 5 urtetako ere bai. 8, ze 5, 8 urtetako Antxon. Vale. Antxon, mesedez. A ber, atera mesedez. A ber, orain, gure sozietateak izendatu duen kabialaik kutxuna Antxon Elosegi, izango da txupinazoa botako duena. Eta karrasi pare bat egingo ditu, eta guk lagunduko diogu erantzuten. Bale? A ber, itxoin. Antxon, dana zurea. Así ya. Ya. Eta gero zuga. Bai. Gora ostegun gizena. Gora gure inauteria. Gora Tolosa. Hau normalen hola itezue, zatik nahi iruditu zait, un poco patxanga hau. Antxon, importazio zaizu berriro esango dugu, porque iruditu zait jendea lokartu eta etorri dela. Berriro, ba. Berriz. Bai, Antxon, bota lasai. Berriz. Eta zuek indar pixka gehiokin, ez da ezer entzuten da. Gora ostegun gizen. Gora! Hoi bai. Gora inauteriak. Gora Tolosa. Gora! Bai. Nahiko urruti jarri dute. Está aquí la mecha. Ya la ves. Vale. Ya está. Jarri ben.
A un percusionista y no sé qué, enseñándole cómo hacer un chasco. Es lo mismo. Suena igual. Ay, Dave. Bueno, te unís en verdad. Con el gordo hoy. Venga.